Arrásate eta kultura. Arrasaten, kulturaz berba egitea da herriaren naiz erakundeen dinamikaz berba egitea. Arrasate kultura esparruan bizi-bizirik dago. Bizirik gauzak egiteko prest dauten herritarrak dituelako eta jakintza bereganatu eta zabaltzeko gogoa dutelako. Urte osoan kultura ekintza ugari sortzen direlako. Askotariko ekintzak eskaintzeko baliabide eta azpiegitura egokiak dituelako. Herri dinamikaren ikuspegitik adierazi behar dugu kultura elkarte ugari dagoela, askotarikoak, kalera eramaten dituztenak, ekintzak eta horrela hurbiltzen zaizkiela herritarrei. Hala nola, euskal dantza eta folklore taldeak, zientzia, historia, emakumea, artizautza, antzerkia, euskara, hezkuntza, gazteria, mendia, kirola edo musikarekin lotutako ekimenak. Beste erkidego batzuetako kultura elkarteak ere bai. Emaitza da Arrasaten herri kultura agerian dagoela elkarte horien eguneroko lanean. Eta horrek ekitaldi ugari egitea dakar, bai leku irekietan eta bai herriak dituen agertoki bikainetan. Baina kultura joera hori guztia neurri handi baten erakundeen laguntzari esker gauzatzen da. Udalak herri kultura sustatzen du eta horiekin batera kultura garatzeko espazioak jartzen ditu. Horien artean nabarmentzekoa da Kulturate, Arrasateko kultura etxea. Herriaren erdigunean dagoen erabilera anitzeko espazio bat da. Bibliotekak, erakusketa gelak, auditoriuma eta teknologia berrietarako guneak ditugu. Nabarmentzekoa da ere Amaia Antzokia, herriko antzokia. Egitura berriko udal antzoki honetan, ia 800 pertsona sartzen dira. Leku honetan emanaldi asko izaten dugu. Arrasatear jatorrizkoak naiz kanpokoak. Arte etzenikoak, musika eta ikusentzunezkoak. Kanpoaldeko guneak ere aipatu behar ditugu. Batez ere, nabarmentzekoa da Monterron Parkea. Auditorium eder horretan, natura singuratua eta alde zaharrera begira, batez ere udako hilabeteetan, era guztietako emanaldiak izaten ditugu. Ikusentzuleen gozamenerako. Halaber, jaialdi ibiltarien agertokia dugu Arrasate. Adibidez, Mundumira, munduko kultura aniztasunaren adierazpidea, eta izen handiko nazioarteko akordeoi lehiaketa. Arrasaten, gaztetxea gazte mugimenduaren adierazle nagusia da, astero-astero ekintza ugari antolatzen du. Horri guztiari kirol eskaintza gehitu behar diogu. Kalitatezko instalazioak ditugu, herrian dauden klub ugarie erantzuteko, baita partikularren kirol ekintzei ere. Gainera, oso handia da Arrasaten urte osoan herritarren eta bizitarien eskura jarritako kultura egitaragua.